Uste baduzu enpresetan pertsonek eta helburu sozialak lehentasuna izan behar dutela kapitalaren gainetik, enpresaren eraginkortasuna barne elkartasunarekin eta gizartearekin kombina daitekeela, orduan gizarte ekonomiaren aldeko apustua egiten ari zara. Ekonomia tradizionalean, errentagarritasuna dirutan neurtzen da. Ekonomia sozialean berriz, erabilgarritasun soziala sortu nahi da. Ekonomia eta gizartea bezalako hitzek, kontraesankorrak diruditen arren, gizarte ekonomiak integratu egiten ditu, zenbait printzipio komun dituztelako. Kudeak eta demokratikoa, parte hartzailea eta gardena, erabakiak lan ekarpenaren arabera hartzea lehenesten duena, kapitalarena baino gehiago. Emaitzak lanaren arabera ere aplikatzea. Aukera berdintasunarekiko konpromisoa, gizarteratzea eta jasangarritasuna. Gizarte ekonomiaren eredu baten aldeko apustua egiten duten enpresak, errealitate bihurtzen dira forma juridikoak hartuz. Hala nola, kooperatibak, lan sozietateak, mutualitateak, elkarteak edo fundazioak, eta mota guztietako sektoreetan daude. Epe luzerako proiektuak finkatzen diren eta eratzen diren lurraldearekin sustraitutako enpresak dira, orainarekin eta etorkizunarekin konprometituak. Arrazoi hoiengatik eta beste batzuengatik, ekintzaile izateko orduan, pertsona askok egin dute gizarte ekonomiaren ereduaren aldeko apustua. Zu izango zara hurrengoa?